Lekitxoko turismo bulego barrizen aurkezpena egin da aste honetan turismo sektoreko ordezkarizen babesagaz. 3. adinagaz lotutako auzolandegizak antolatuko dira aurten barriro be Lekitxoko erresidentzizan. Abuztuen 4an arkeologiza eguna ospatuko dugu eta antolatuko dirazen ekintzetan izen emoteko epia zabalik dago. Uztaileko azkan egunetan azokak, estropadak eta eskupelota partiduak eukiko doguz. Astebururako giruak egonkortzera ingo dau eta temperaturak gora egingo dabe. Lekitxok turismo bulego barriza dauko. Eraikina Lekitxoko erdigunetik hurbil dago. Aldezarra, Elixia, Portua eta Hondartzatik oso hurbil. Turismo bulego barriza hainbat gunetan banatzen da. Bizitzarizak hartzeko harreria, bilera gela bat eta erakusketa gune bat daukaguz bertan. Momentu honetan, bertan, Armintzeko kobasuluen eta kaxarrankien erakusketia dagoz ikusgai. Turismoa eta notatik modura da, garapen ekonomikoa, da diru sarrerak eta dira enplegua. Baina hortik aratzago, nik esaneko nuke, turismoa laguntzen gaituzela geure ondaria berreskuratzen eta hortan gabiltzaz. Bulego barrizari esker, bertara hurbiltzen dira zen, herritxar eta bizitzarizari emoten jaken zerbitzua hobetu eta errestuko da. Era berian, Lekitxoko turismo sektoriari beste bultzada bat emongo dotzo bulego barri honek. El 62% de los turistas que acuden a Euskadi lo hacen por recomendaciones del entorno próximo. De ahí que hacerles vivir una experiencia positiva sea fundamental para que se conviertan en nuestros mejores embajadores. Y sin duda, conseguimos que quienes visitan Euskadi quieran repetir. Eusko Jaurlaritzak, Lekitxoko udalak eta Uribarren Abaroa fundazioak elkarlanian 3. adinagaz lotutako auzolandegizak berreskuratuko ditu aurten, azkan 2 urtietan pandemizen ondorioz bertan behera geratuta gero. Auzolandegizak Abaroa egoitzan adineko pertsonakin egingo dira zen animazio jarduerak eukiko ditu ardatz. Uztailen 18tik abuztuaren 15 bitxartian antolatuko dira, eta bertan 18 eta 26 urte bitxarteko gaztiak parte hartuko dabe. Auzolandegi honek arlo soziala lantzen dabe, eta helburu nagusia adinekuen garapen integralen alde lan eitxia da. Gaztien gaitasun solidarizuak injartzeko be baliagarria izango da. 2000 urtetik eitzen dan ekimen honek balorazio oso positibo eukidau erabiltzaileen artean. Abuztuen 4a egun berezia izango da Lekitxo eta bere ingurua ezagutzen jarraitzeko. Egun horretan, arkeologiza eguna ospatuko dugu eta hainbat ekintza antolatuko dira. Goizian ziar, Zubiburuako kobasoluan bizitza gidatua ingo da, eta baitza paleolito garaiko pigmentuen inguruko tailerra bebai. Arratzaldian, paleolito garaiko kobasuluen eta bertan dagozen irudizen inguruko 2 hitzaldi antolatuko dira, eta atxurrako kobasuluen bizitza virtuala ingo da. Ekintza honetan parte hartzeko ezinbestekoa izango da aurretillagaz izena emotia. Informazio guztiza lekeitio.eus orrialdian daukazue ikusgai. Hurrengo egunetan be, egitarau erakargarria eukiko dugu Lekitxon. Barizakoan, 6 puntako herriarteko txapelketia eukiko dugu arratzaldeko 7 aurrera Santi Broward frontoian. Zapatuan, uztailak 23, baserri azokia ingo da plazan goizeko 10 aurrera, eta bertan inguruko baserrizetako kalitate oneneko produktuak eskuratu halko dozuez. Hortuarizak, esnakizak, ogiza edota bertoko txakolina. Domekan, eguerdiko 12 txardizetan, emakumien eskupelota partiduak egongo dira Santi Broward frontoian. Sarreria doainik izango da. Astelenian, estropadak bueltatuko dira Euskadiko traineru txapelketiagaz. 11 tardizetatik aurrera arraunlarizak leian ikusi halko doguz.
Aste bat beranduago, uztailen 30an, Marmitxako txapelketia antolatuko da goizian zihar, eta uztailen 31an, Domekia, 37. El Correo Kutxabank Lekeitioko udala banderia ospatuko da, Eusko Label eta Euskotren Ligako estropadakin. Entre la vida y la muerte. Leo Castañeda Bruselan bizi den Espainiarra da. Metro gidari gise egiten du lan. Gau batean bere seme Hugoren suizidioaren lekuko izango da, 2 urte baino gehiago zeramatzanean hartaz ezer jakin gabe. Gertatutakoaren ondoren, Leo heriotzaren zergaitiak ikertzen hasiko da, eta erantzunen bilatzeak ikerketa arriskutsu batera eramango du, baita bere iraganari aurre egitera ere. ¿Por qué la justicia le permitió cambiar de identidad? Te vas a estrellar, eres la única que no lo ve. Gaur, behodeiak izan dira goizian goiz eta iluntzetik aurrera, baina egunen gainerako orduetan ila oskarbi egon da. Temperatura maksimuak gora egingo dabe nabarmen. Bizar, giro goibela eukiko dugu bueltan eta nabarmen bajatuko da temperaturia. Behodei asko izango da eta noizbeinka euriz egingo dau. Oroar, euri gitxi, baina ez da baztertzen momenturen baten zaparrada mardulagoren bat botatia. Zapatuan, eguna behodeiak hasiko dugu, eta oraindik egunen hasieran sirimiriza egin leike. Eguerdi partian, hodeitzia arintzen jungo da, eta arratzaldian ostartiak gero eta zabalauak izango dira. Temperaturetan, beruenak 24-25 gradu ingurukoak izango dira. Domekan, giro eguzkitsua eta temperatura maksimuak nabarmen egingo dabe gora. Goizian, goi hodei apur batzuk euki geinkez, baina orokorrian goizetik giro argiza nagusitzuko da. Hurrengo astia, hodei gehiago gaz eta temperaturen berakadia hasiko dugu. Inigo Kaltzakortak portutik ilargizen argazki eder honegaz agurtzen gara. Udaletik albistegiza oporretan doia, baina irailean barriro bueltan eukiko gaituzue Lekitxoko albiste guztizakin. 2022 urtea irudi ederrak izten dago, horren laburpenagaz agurtzen gara. Uda ederra euki.